Urte asko pasatu diez, eta orduan, baina eske gogorra da, izen behar da, pertsona galtzie bombardeo bat, edo hile egin da belako. Bai, nik uste dut oso gogorra dela. Izen zarete biktimak eta inok ez haitu errekonozidu biktima moduen geredia izan ezik. Da ez dutzi emon euren lekue. Aiztute dauz. Inok ez dutzi emon euren lekue. Nik nire amari beti entzun dutzet, zeman lebarre bat zari eta sekur ez du konte hori. Zan duz, bo, sei, zeman zari, sei bat izen zinen, konte hori, sei. Felicianaga 6, baina beti izango eban bost. Osa, etxekoek bez azkenien ez dut ziren. Bueno. Ez behitzen dugu. Ez, baina behitu ni, egumetan, klaro, ni haite galdu naben laburten dekoni. Orduen eskolan, idatzi naben nien izena naben idazten. Utzik izten naben, da egun baten monja batek ez hauzten. Zuk ez dakizun nordan zure eke? Ez teget, zontzen baina, bakizu nor zan, ez da? Bai, pini. Zuzuk, haike badakizu nor zan, da haike bazen duken, orduan epini, oza, bere lekue. En cambio, honek, bere aiztari, ez dotzin eman bere lekue. Zemata nebarra bazarie, bost. Bost, ez? Zezen montzin, ba. Sei, bat falta da. Ez baina, Bai, nik uste hori da zala bilurre. Bilurre, Hori bai. Orduen honek gauzak ondo dauz, ez? Ez aiztuteko, bakotzari bere leku emotie, eta, bueno, atzekoek be jakin direla zer pasauzan, da bizi bidala horregaz. Aiztu zinalain. Alguen igual aprobatitzi jarraitu bidokula bai, baina aiztu ez.